grabatzen ari garen unean gaueko 8:14 diren honetan, bihar pilotan hasiko den San Mateo torneoaren analisia eta nondik norakoak emango ditugu. Gogoratuko dugu, formatua urterokoa izango dela, hau da, A multzoa eta B multzoa, bakoitzean hiru bikote eta bi bikote honenek jokatuko lukete finala. Finala kasu honetan bihar hasiko da torneoa eta finala irailaren 24-rako ezarrita dago eta beraz hor emango zaio hasiera amaiera barkatu udako torneo garrantz hor emango zaio amaiera udako torneo garrantzitsuenei gogoratuko du Masters CaixaBankeko fase finala hurrengo astean amaiera fasea hurrengo astean jokatuko dela baina San Mateotakoarekin amaituko lirake torneo klasikoak, udako torneo klasikoak, ez da? Beno, aurtengoan, 3-6 bikote berriro ere esan dugun bezala, eta jada lehenengo bikotearekin aldaketatxo bat badugu izan ere amultzoan, berez Elordi zen jokatzekoa, baina Joseba Ezkurdiak jokatuko du azkenerako, txapelduna berriz ere eskuetako arazoekin omen dago, eta abar, eta horren ondorioz Joseba Ezkurdiak jokatuko du lehenengo partida hura eta txapelketa osoa honen bestez. Bi partida gutxienez, hiru gehienez, hau da. Beno, bikote honen inguruan zer esan? Bikote honek sekulako aukerak ditu, aukera handiak dauzka txapelketa hau irabazteko. Zalantzarikan ez dago alde batetik Joseba Ezkurdia sekulako momentuan dagoelako eta Rezustak naiz eta behar bada uda erdialdean txakalalditxo bat izan, uda oso ongi hasi zuen Altunarekin San Fermin torneoa irabazita eta naiz eta erdialde horretan txakalalditxiki bat izan, gero Peñarekin sekulako txapelketa egin du Mastersean eta horren ondorioz une oso onean iritsiko da Rezusta eta dominatzen baldin badu Joseba Ezkurdiak aurrean sekulako abiadura sartzen du. Jokin Altunaren atzetikan gaur egun ere oraindik gehien jokatzen duen pilotaria dela esango nuke Joseba Ezkurdia eta sekulako bikotea osatzen dute, indarsua, segurua eta ona. Ezkurdiak eta Rezustak gero Jaka eta Albizu ditugu. Jakak lehengoan norgehiagoka ona jogatu zuen Barakaldon, bete zuten euren lana finalerdietan dira orain Masters CaixaBank txapelketan, baina Jon Ander Albizu ikusi dugu bere mailatik bera. Uda honetan zeharregia da, Peñarekin Gasteizko torneoa irabazi zuela, gainera Altuna eta Martija, bikote oso indarsu baten aurka irabazi zuten, baina orokorrean hartuta esango nuke Jon Ander Albizu oso irregular bat ikusi dugula uda honetan zehar eta horregatik behar bada Jaka eta Albizuri ez nizkieke aukera handiak emango hor noski Albizuk atzean tarteka dominatzen badu segurtasuna ematen baldin badu eta badakigu Jaka ze unetan dagoen harrapatu ala bukatzen ari den unean dago Jaka izan du txakalalditxo bat ilabete urte hauetan zehar behar bada, baina orain berriz ere aurrean oso fresko, bizi, motibatua beti noski, baina esan nahi dut konfiantza askoz ere gehiagorekin, ikusten da Erik Jaka azken partida hauetan, eta ikusiko da, baina Albizuk, esan dugun bezala, beste multzoko beste bihatzelariekin alderatuta gutxiago ikusten dut Albizu. Eta beste bikotea multzoarekin amaitzeko Peñak eta Mari Ezkurrenak osatzen dute. Hauek bikote oso indarsua osatzen dute. Oso bikote indarsua alde batetik noski Jon Mari Ezkurrenak norgehiagoka gehienetan agindu egingo du atzeko kuadroetan. Eta Jon Ander Peña oso une honean iristen da. Larrazabal eta Zabaletari irabazi egin zieten, baina Peñak eta Rezustak, eta Peñak partidu ona jokatu zuen, norgehiagoka ona jokatu zuen, horrez gain, Mastersean ere sekulako txapelketa egin du, Andre Mari Zuria torneoa ere irabazi zuen, beraz, uda oso ona egiten ari da, eta orain, udan goia jotzeko, ziur motivazio handiz hartuko duela
San Mateo torneo hau Mari Ezkurren agatzean aginduko du, eta peinak aurrean bukatzeko gaitasuna badauka, beraz, erne bikote honekin. Eta orain B-multzora pasako gara, eta B-multzoan aurten Javi Zabalari eman diote aukera Errioxarrari, urtero saiatzen dira San Mateoetan Errioxar bati aukera ematen, aurtengoan Javi Zabalari eman diote, eta bikote polita osatzen dute Zabalak eta Zabaletak. Bikote oso polita osatzen dute, alde batetik Jose Javier Zabaletak atzeko kuadroetan ziur aski dominatu egingo duelako, horrek aurrean Zabalari abaguneak utziko dizkio eta naiz eta Zabalari tantoak amaitzea kostatu, aurrean sekulako bizitasuna sartzen du eta iruditzen zaiz gainera lehen mailako pilotak azkarragoak izan da, Zabalak asko joka dezakela eta aurrean dominatzeko aukerak dituela, hori ere kontutan hartzeko faktoreetako bada. Ikusiko dugu Jose Javier Zabaletak, orain altxasunaren, grabatzen ari garen unean, altxasunari dira jokatzen, eta irakurri dudanaren arabera hor arazo txoren bat edo izan du, baina nonbait orain sekulako partida ateratzen ari omen da, beraz, espero dugu, partida amaieran ere belaunaldean izan omen du, belaunait aldetikan ere ongi egotea Jose Javier Zabaleta, eta ea, baina erne bikote honekin. Denetatikan aukera gutxien ikusten dioten diodan bikotea urrengoa da. Larrazabalek eta Imazek osatzen dutena. Ikusi dugu Larrazabal erre eginda uda honetan zehar hau da. Mastersean maila oso honean hasi zen. San Fermin torneora arte ere asko jokatu zuen eta San Fermin torneoko finalera ere iritsi zen. Jon Mari Ezkurrenarekin batera, baina hortikan aurrera ja erabat bera joan da. Erabat konfiantza ikusi dugu, ez zuen behar aurrean nahiko galduta bezala, hor tantoak amaitzerako garaian ere ez zuen hasieran zuen erraztasun hori, eta beraz horrela zaila izaten da. Eta Ander Rimasek ere ba horixe, azkenengo partidetan ikusten da, nahiko dominatua izaten ari dela, eta Larrazabali... nik uste ez dela nahikoa, Imaz atzeko kuadroetan jartzea, Larrazabalek txapelketa bat lehiatu nahi. Altuna eta Martija da beste bikotea. Altuna tartean egonda noski beti kontutan hartzeko bikotea da, eta gainera Martija bezalako atzelari batekin honek bai beti gora nabarmen egin duela udan zehar, behar badau da hasieran galtzaileago ikusi genuen, orain ordea sekulako erregulartasunarekin ari da, Julen Martija asko jokatzen tarteka gainera dominatzen, eta hori Jokin Aldunarentzat oso garrantzitsua izango da, eta Martijak eusten badio, eta Jokin Altuna badakigu aurrean dituen gaitasunak zeintzu diren, oso kontutan hartzeko bikotea. Eta orain emango dut pronostikoa nire ustez lehen multzoan, hau da A multzoan, Ezkurdia eta Rezusta sailkatuko direla finalera, eta B multzoan berriz, Altuna eta Martija. Hauxe nire pronostikoa, baina esan dugun bezala. Kontuz, Peña eta Mari Ezkurrena eta Zabala eta Zabaleta bikoteekin. Hauxe izan da beraz, torneoaren inguruan esan behar genuen guztia. Eta itxaron, orain finala nork irabaziko duen esatea egokitzen zait. Eta nik torneo honetarako favorito Altuna eta Martija ikusten ditu. Hauxe beraz, oraingoan bai, torneoaren inguruan esan behar genuen guztia, esan bezala bihar izango da lehen partida, Ezkurdiak eta Rezustak Jaka eta Albizuren aurka jokatuko dute, eta norgehiagoka horrek emango dio hasiera feriari. Hauxe izan da beraz guztia, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan, agur!